Enebek olako harreman komertzialak fermuki kondenatzen ditu. Ez baitute nazioarteko eskubidea errespetatzen. Baina Carrefourek segitzen du. Injustizian eta zabalkuntzan oinarritua den Israelen erregimen kriminala, biztanleriazko kolonialismoa, apartheida eta okupazio militarra palestinar populuarari inposatzen duena, baizik eta gobernamentu, enpresa eta instituzio batzuen sustenguari esker mantentzen alda. Eragiten aldugu, boikotak enpresen konplizitatea geldiarazten aldu. Carrefour ez gehiago erosi. Genozidio bat zuzenean ikusten dugu. Diskurtso supremazista zumituak entzuten ditugu. Hala ere, mendabaldeko estatu hainitzek, frantses estatua barne, baita enpresa batzuk, estatu kriminalarekin beren partaidetza ekonomikoak segitzen dituzte. Baita, beren baldintza gabeko sustengoa. Konplizitate horren bidez, Palestinan isuria den odoltanta bakoitzetaz arduradunak dira. Erregima zionistarekin bukatzeko mendebaldeko sustengoa kendu behar zaio. Horren aitzinean mobiliza gaitezen eta segi dezagun presionea egiten. Ez gure izenean, Israelekin harreman guztiak gelditzea eta zigorrak eska ditzagun. Viva Palestina libre! Viva! Israel!